ongit horriak etxea. Ze polit, Igor. Ja. Wow. Zer guztezue... Baina, emoten daue ipuin etxe bat, ez? Bai, ze gertzezue hola ezberdina? Ba, hormak, ez? Asi... Ja, paretak nahiko... Nola ustezue inda da hola etxia? Ez da, genik pentsatzen un propio zuek eman dio zuela forma hau, ez da? Ba, ez, Google pixka eta molda hoin geha, barrundi joan materiala, lastuzko etxia bai da. Lastu? Lastu bakin inda, bai. Iru txerritxuak bezala, lastua, Txerritxuak bezala xo, bai. Orduan izan dezu hau, lastua dago barruti, baino kanpoko materiala... Karia eta ondarra. Karia eta ondarra. Eta ze, zuek indakua da? Bai. Ba, zemento gaz, ez? Dinonik. Ba, zemento gaz ladrilluek. Osa, dena altxago zue. Bai, hori oso da. Resultaduak ikusita gero. Bai, denbora pasata, bai, hemen denbora momentu txarrako pasa ditugun, oskidutik gabe. Hombre, eske hasieran gogorra egin da, eta azken neukan ez argindarrik, ez ezerrez, orduan, ba, hori, kandelakin, da, hola xibilina. Da, dutxatzen kanpuan, mangeran, dutxaik ez. Baina, zelan erabak izin joan hau, holan bizi eta holako etxe baten bizi? Guretzako oso garrantzitsua zalako, ni bere garaian baserri baten azitakoa naiz, eta guretzako, Andria eta Bilontzako oso garrantzitsua zen, gure alabak, hemen naturakin bat, nolabait, astea, ez? Egin duen pixkat, natura bueltatu, baina baitare... Kalteik gabe. Kalterik, o aldan gutxilena, beti egiten diagu, nahi gabe kalte, ez? Baina beti aldan gutxilena, eta izan zen guretzako ikasketa bat bezala, ez? Aber, ze material honekin nola etxen dan. Torri barrura. Eta Igor, ikustatu baina elektrizidadia bintzat? Dauzkagu plaka solarrak, hola eguzkindarreko plakak eta arekin, baina hemen kandelak inda hasi ginen. Dutxare badakau guain kalentadore eta guzti, eta hori izango litzake hemen ladrilloa da on leku bakarra, hau da, dutxa, hau. Izu, Igor, hemen berua iteu, baina kalefazioa ikastetik ikusten. Ez, kalefazioa dakau, zua betiko torri. Bale. Hauxe da, amengo zua. Ekonomika, baina bere labia ere badaka. Guk badakau, nik etxian badakat. Igertzen da asko, lastozko isolamendua oso potentia dalako. Pentsago, 35 zentimetro dauzkala lastua bakarrik. Eta horreatikan, lastua. Eta lastua dauka, barrutik nolabai huekua da. Eta orduan sortzen da kriston isolamentua. Hanekien existitzen zirela olako etxiek, oza, eske gaina bitu hormak, oza, dauzen plan gor, tal, oza, ez dut ikusi olako horik inaz. Osea, zu paleta ikusten unian, etzan orduan lasto sentsazioa. Ez, gogorra zan, klaro, esan dukaria eta zekan kanpotikan. Gustatu zait, etxe azkenan, hor biziko nintzateke. Bai. Etxe bat da. Telebista eta badeko. Ez, bere atia, komuna, Hoi da, erosotasun, guk esateuna erosotasun dana dazka, ez? Guk esan ditugunak behintzat. Igorrek esan zizuen, ez dutela ingurumena kaltetu nahi, eta horrek nik uste erosotasun batzuk alde batera ustea dakarrela. Bainios. Hauxe da komunia? Hauxe da komuna, bai. Uau, Igor. Eta hau azkenian da, etxe barruan dakazuna bestela? Ez da berdina, hau da lastua egin indare bai, bukatu gabe da noski, eta gainetik bustinak egin gendun. Hau izan zanola prueba txiki bat bezala, baina barrutik egurra da. Barrutik egurra da. Ba, eta orduen ez da tuberiarik hemen? Ez da tuberiarik, ez. Kaka ontzi batea erortzen da, eta txixa enbutu batetik juten da beste hori. Bit ezberdin jendia. Osea, txixa da kaka toki desberdina. Txixa eta kaka ezberdin. Aurrera. Komun lehorra izango litzake. Ikusi ez du? Bale, ez dakit. Ni kaka pixana igual errexik uste, baina kakana bero dao. Ondo azmauko genuen, sartzia. Bai, aplomo erortzen da hori. Horrek ez daka, galeraik ez daka. Horre, grabedadia egin du lana hor. Nik uste eta gauza asko daskatela itia, baina igual naizela inkonstiente eta nahiko komodo bizi naizela esango nuke zentzu hortan. Eta, geho, kaka, soilik kaka, beste honekin gainetik, gaina hau izaten da... Kaka indagero hautza bota. Hori da, gainetik, botalaik ere, ostuak, zehose, organikoa, osea, usteltzeko aukera daukana. Osea, usaina ez dago hemen. Ez dago, ez dago. Osea, usain txarra dinat. Ez dago, ezberdin duten dalako. Xixa juten da, horko ontzi horrea, daura urakin diluitzen dugu,
geho zuaitzetan aprobetxatzeko. Wow, oza, komunarekin gehu naiz. Bai. Arritxuta. Eta gauza... Nik erabilikot, momentu bat egon. Bai, erabilita zai. Zula zei proba. Esan gero, zer. Gero komentago, a ver, zenolako sensazioak eta. Aizendo igor, jo, ba, zoragarri ja. Komunana, mazitxan nola satisfazio bat, esan ez, jazdet gehiago ez erreka, ez itxaso, edo ez... baita depuradora, ez dut gehiago kutsatuko, edo depuradoran bitartez, arek dakan gastua sortuko, ez?